Sí, exactamente, la comunidad saharaui. Saharar komunitateak bizitza duinak ditugu oinarri, eta horretarako bakea ezinbestekoa da. Mundu guztia ongi bizitzeko, gure oinarria bakea partekatzea da, eta horixe da egiten duguna. Para que todo el mundo puede vivir bien, tienen que compartir la paz y el respeto. Entonces somos como comunidad saharaui, somos parte de los formantes de la vida y un mundo, digamos, un mundo por una vida digna y libre. Loixak da Altxabaltan sortu zen gazte transmaribiboiuen gandik sortutako talde bat, herrixan gabezi bat ikusten zalako eta purtxat ekintzak eta borrokia bera lurreratzeko helburua zaukona. Igual espazio seguro bai sortzeko eta gure artien bai pixka saretzeko, ez? Bakien bizi den herria. Gabezi aurrei erantzuna emiten gabitzela eta dabiela